Grabatzen dago, ezta? Hau partuella! Haupa, hau sokide maiteok, eh? Bueno, kontutxo bat, dakizuenez, aurten ezin izango ditugu gure Euskal Jaiak ospatu. Koronavirus madarikatu horri eskere, baina lasai ez, guztion artean gauza bat egin aldugu, eh? Guztion artean biztanleria osoari esker, Ortuella euskaraz kutsatu ahal dugu. Bai, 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 ondo entzun duzue. Euskara hitz egiten lagunekin, auzokideekin, gure animaliekin ere euskaraz hitz egiten. Euskara erabiltzen leku guztietan, tabernetan, dendetan, etxean. Leku guztietan euskara hitz egin, euskaraz Ortuella kutsatzeko. Okei? Okay? Ederto, ya, un año, ¿qué? Un año. Kaixo, ni jasote nahi, Ortuellako gazte asanbladako kidea, eta gu bileretan ere euskaraz. Bai, Euskal Jaiak basiren eta badira euskara gure herrian kale ateratzeko aitzaki bat, hainbeste aitzaki dauzkagu horrekin batera, euskaraldia laster etorriko da, baina aruntzago eraman nahiko nuke eskaera, baizik eta euskaraz bizitzeko, eta euskaraz bizitzeko batez be gaur egun gure herrian bizi zareten hainbat gaztei, 20 urtetako ingurukoak, ni ja pasatuta nago. Urrats bat aurrera emoteko sendo eta euskaraz bizitzeko. Gusten dut azken finean euskara bai eramaten dugula puntualki hainbat lekuetara, baina bada garai euskaraz bizitzeko. Orduan animo ba. Gero arte. Hau para gulaik. Ba, gure gurasoek haiek ez zuten euskara emon ziguten. Haiek lotxaga, Gordez, dugun euskera, ez dugu kalean erabiltzen. Lotxagaben seme erronka ederra dugu aurren. Ortuellan, euskara, plazaratu dezagun inolako lotxarik gabe. Haupa Ortuellako nagusi lotxagabe, eta haupa Ortuellan euskera erabiltzen dutenek. Bizilagunekin, euskaraz itxekin. Haupa irentxu! Zergatik da importanti euskara zintxio? Ba, hemen Euskal Herrian da, derri horri zizpiluke dana, euskara zintxio. Derrigor, baina ez da biltzen. Eta umiek? Umiek juten di ikastolara baina, gero kanpun ez da biltzen. Etxien bez. Gurasuekin ez da biltzen. Etxen da betxin, gero eta gitzen. Zon ez duzu etxen, gero? Amak etxetxulako, eh? Amak etxetxulako, eh? Amak etxen da belako. Eta venga, esan. Danakin bidar lauke, euskeraz. Importantie da da. Demendik horrela geixa barretz. Ez da gitzen? Bai. Ba. Aupa! Etxeko landarekin euskaraz itxekin zelan zaude pitxin. Kontu zibili, eh? Bai, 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 posten naiz. Agur! Harik eta erreza. Garroi bat bodeak, botako dugu eskubara. Erortzea, ipurrean, buelta eman behar dugu. Kono hori, buelta be bai, eman behar dugu. Eta gero, baloi hartu, kono erartea. Baso baina lehen. Neba arreba, aitona mona, izeko osaba, eta txakurrarekin euskaraz itxegin. Ai, ez zaitez da mutu miloa, eh? Euskaraz ikasi behar duzu, bias euskalte gira. Kaizo, nire izenak Krista, eta euskara irakasleak ez.
euskaraz bizitzea pilo bat gustatuko litzaiake. Horregatik, urte euskaraldian aho bizigora hartuko du. Gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan. Etxean, etxekoekin. Auzoan, auzokidekin. Eta kalean, euskaraz dakitenekin, euskaraz berbaiten dutun. Horrela, bero. Termomisarekin euskeraz itxegin! Kaixo, kuadrilla, hemen nago, burra lantzen, zuek bezala, euskara lantzen, etengabe. Haupa euskal jaiak eta haupa euskera, muso hondi bat! Unaz pitan, jantxita edo biluzik, euskaraz itxegin! Euskara jotak ibili behar garela herrian. Urte asko pasa direla, pausuak eman direla, baina oraindik asko egiteko geratzen da. Asko eta asko eta hori gazteriaren esku. Guia, dinosaurio, jubilatzeko zorian gaude. Bale? Aurrera eta euskara zizi. Aizue, etxetik irten baino lehen gogoratu euskara eta maskarilla erabili behar. Ala! Ala begus! Gu ere lurgazteko bileretan euskaraz. Losiko zaudenean, euskeraz ametxegin! Labon, bai, labon...